Kaixo, ongi etorria, ehuneko kateatua zer den ulertzeko problema bat egingo dugu. Eta honela dio, premiazko bidei bat egin behar dut eta 700 euro ordaindu behar dudala irakurri dut. Eta jartzen du, bideia egiteko azken astea delako 15% gehiago ordaindu behar da, eta gainera jartzen du, beza ez dago prezioan sartuta, hori ere erantsi beharko zaio. Zenbat ordaindu behar dut? Kateatu izango litzateke egin behar dugulako lehenengo 15% eta gero beste 21%. Orduan, hau nola izango litzateke? Hasieran jartzen badut hasierakoa eta amaierakoa, izango nuke hasieran prezio bat, 700 euro, igo egiten da prezioa, 15%, jarriko horrela, atatzen da prezioa, igoerarekin, eta prezio honi jarri behar diot, beste 21%, bezarelako, tatako zen amaierako prezioa. Hau da kateatu bat, egiten dut bat, eta gero prezio hori beste bat. Orduan horrein kalkulatuko dut, hemendik honera pasatzeko zerekin bidertu behar den, eta hemendik honera pasatzeko ere bai. 15% igo da, orduan, ni bai badut 100, batutzen badiot 15, zenbat da 100 Eta hori 10 pasatuta, 2 mugituta, da 1,15. Horren hemen, pasatzeko bidertu behar dut 1,15ekin. Eta bestea, 121 jartzen dut, 100eri batutzen diot 121, eta izan bada, 121. Eta 2 mugitzen baitut, gelditzen zen 1,21. Horren, hemendik honera pasatzeko bidertu beharko nuke 1,21ekin. 700 bidertzen badugu 1,15ekin, ateratzen zaigu 805. Eta orain, 805 bidertu behar dut 1,21ekin. Orduan, kalkulagailuak dio, 974,05. Hau izango litzateke, ehuneko kateatua. Horrela egin ordez, egin daiteke beste modu bat azkarragoa. Izango litzateke horrela. Ni dut 700, bidertzen dut 1,15ekin, eta jarraian 1,21ekin. Eta hau atako litzaiguke. Euroa jarko ditut. Orduan, bi bideak baliokideak dira. Egin dezakegu. Hasierakoa bider 1,15 atatzen zaigu zenbat igo den, eta ondoren bider 1,21 jakiteko amaieran zenbat ordaindu behar dugu. Edo bestela, zuzenean bidertu eta bidertu. Eta atako litzaiguke ordaindu behar da. Asko igo da, ezta? Hasieran 700 euro ziren, eta begira zenbatean gelditu den, 974,05 euro. Bideo hau lagungarria izan zaizulakoan beste bat arte. Agur!